Ez dakit nola bizik gehiatu zanguri izate zion, ezkio atea etxeti, nik ez neak errikoteta. Ondo, kasi botatzen zituen bombak eta ez zion errepatu baino urruti bare. Legorretatik gudari bezala juntzienak gehienak Loyola batalloiko haituan. Aquí estamos esperando a los rojillos. Gertuko bat, oso gertuko bat beste banduan zegoen eta hori oso gogorra da. Ezuan voluntario egun, Zarrenauan, eta handi denbora batean mobilizabintzien da frankistak inibili garri zantzien. Unos tanques grandes de estos, todos sartu zian, behar pusiak inda, behar kaskuak inda zegen, anai hain ondoa. Etxen gehatu ziren bi izeba, amonakin, dabar, egoera txarrean, da eskerrak rekete juntzan nahi, nolabait, ez zuten jaso inungo represiorik. Aldiz, laguntza txiki batzuk jaso zituen. No quiero ir contigo a la guerra porque se come mal y se duerme en tierra. Tú dormirás en un cacho de flores con 4 camaradas que te hablen de amores. Euskal Herri bat bazala, ikurrinei nik ez nian ezautzen, ni por el forro los cojones, nian ezautzen. Eta ez zeuken langileen indarrik. Sindikatu egitzen, sindikatu vertikala bakarrik zion, klandestinea dana joan. Baina klandestinea fuerte non, eta salut duteo, ez? Deklarazio eta deklarazio ondoenen pasarea, eurre. Javier zaurituta, gu detenituta, oktubre. Bolaratan bile niño eta saiz otoituan, eta beste zen Conesa eta Escobar. Encima les ves que hacen con un sadismo, ¡Altura! ¡Alto disparo! Daremos 3 toques de corneta y procederemos a disolver la manifestación.